Berria FM. Berriako podcasten lista. Berria FM. Berriako podcasten lista. Berria FM. Aupa egunon, arratsaldeon, gabon edo gabon, guziei, tartean zuri, Ane. Kaixo, Eta, zuen. bai, kaixo eta kaixo zuri, eta zuei, ez dut aipatuko zuon izenak, oraingoz, baina, bueno, dagoeneko esanen dizuet zuei ere ongi etorri, Berria FM-era. Hori da, askotan esan dugu xue, baina berez eskerrak hau ez den bideopodcasta, batzuetan... Bueno, bideopodcasta balitz, seguruenera ez zinen genituzke disimulatu edo bintzat atzeratu gauza batzuk egia da. Bai. Bai, besteak beste. Dena dela, bueno, Anez, ze moduz zatoz gaurkoan? Ba, oso ongi, egia esan, zuere bai? Bai, ongi, normal, eta gogotxu gaurkoari heltzeko batez ere. Bai, nire bai. Eta, bueno, zer baino lehen esan nahi nizun, hau ez dizudala orain arte esan, baina jakintzazu bi aste luze daramatza dela kantu batekin bueltaka, Alegia, azken grabaketa egunetik. Bueno, azken grabaketa egunetik baldin bada, badakit izanen dela, bai, arintzen memoria egiten, hau izanen da, nola da? Azala urria da, hori da, nik ez dut abestuko, baina bai, hori da. Vale. Itztantak taldearena, bueno, etzen zaila asmatzea berez, eta egia esan orduan deskubritu nuen Edurnerreari esker, eta bai, jarri dut egun hauetan. Bai, hori Beste, aditu bai. genuelako, bai, Edurnerekin aurreko saioan, nordaki, gaur ez dut kargatua ekarri hemen audioen artean, ez dugu orain jarriko, Ane, igual postedizioan jarliteke, baina, bueno, nordaki, gainera, igual gaurko saioan besteren bat entzunen dugu, beste kanturen bat, eta ordezkatuko dugu kantu hori, eta aldatuko duzu buru barreneko soinu banda. Ez? Agian Aldatu esan dute. Aldatu, Bai, eta pentsa, hau egingo dut, diaz lipurdi moduko hau ateratzen zaidan. Hala eta guztiz, gauza batzuk bai aldatzen dira, soinu banda, adibidez, aldatzen dira, baina badakizu zer ez den aldatu asteotan, eta ez den itxura denez gainera epe motzean aldatuko? Ba, adibidez, elkarte baztertzaileen jarrera. Ba, hori da. Ala moduz, baina ekarri dizut gaia parera komentatu nahi dugulako, gertatu den hau. Ba, bai, aldaketa hitzarekin edo aldaketarik ezarekin duelako lotura berez, baina beste hitz asko ere lotu nitzake gai honetxekin, baina, bueno, igual aurreztuko ditut, eta bai, jandanik hortaz, eskura eman didazunez gaia, ba, ahots goran esplikatuko dugu hauzia, eta kasik titularretik baino gehiago aldez aurretik bagenituen datu batzuetatik hasiko dut kontakizuna. Ze, Iruñan bada elkarte gastronomiko bat Napardi izenekoa, are gehiago, Napardi hau da Iruñeko elkarterik zaharrena, 1953an sortu zuten. Galdetzeko nintzen ea izana zinen inoiz uxue, baina zuke erantzun aurretik ere badakit behintzat bazkide ez zarela. Besteak beste ezinen zenukelako, ez lizuketelako utziko. Beitu, okerrez banez jarautan dago, jarauta kalean, hori bai, baina keba, enez inoiz izan, nahi ote dudan ere, behintzat zalantza plazaratuko dizut edo, esango dizut. Ez, baina egia da, bai, bestela ere, bazkidetasunaren kontu horrekin dagoela lotuta, hauzionen larritasuna, ez da? Ze elkarte honen estatutuek garbi diote, soilik gizonak nahi dituztela. Eta larria ez da soilik hori, alegia estatutuek hori diotela, izan ere hau da azken asteotako notizia. Nafarroko gobernuari entzun egin diola Napardik eta emakumeen betoari eutsi asmo dio. Zehazki Nafarroko Berdintasun Institutuak elkarteari eskatu zion estatutuko oinarriak alda ditzala emakumeak bazkide gisa onartzeko. Baina Napardik ez. Argudiatuta elkarte pribatu bat dela eta hortaz Nafarroko gobernuak ez duela beren erabakietan esku hartzeko eskumenik. Nafarroako Berdintasun Institutuak urtarrilean esan zion elkarteari estatutua aldatu beharko lukeela, emakumeak elkarteko bazkide izaten ez usteak berdintasunaren printzipioa urratzen duelako eta emakumeen aurkako diskriminazioa sustatzen duelako. Baina horren aurrean, bi aukera aztertu zituzten Napardiko zuzendaritza taldeko kideek.
Bat, behin betiko erabaki bat hartzeko ezoiko asamblea bat antolatzea, eta bi, auzia xeago ikertzea. Eta bigarrenaren alde egin dute, eta irmo esan dute elkarte pribatua dela, esan bezala, eta gobernuak ezin duela deus esan horren aurrean. Alegia, esan dutena da, esan diote gobernuari ez dadila sartu besteen kontuetan, ez? Hori baita laburpena. Bai, labur Ikertuko esan da zutela hori, bai. auzia, ia iesbiderik bazuten, ez da, ez egiteko, ez da, alako batzorde edo bilera potente bat auzia aztertzeko, bueno, ezakit. Nik laburrez, luze aritu gintezke hontan, baina iruditzen zait batzutan aztu ere egiten zaigula alakoak baditugula inguruan esanen nuke, baina oso hurbiltze, hemen Jarauta kalean, hemendik bi kaletara dugu, ez da? Azten zaigu. Eta, bueno, hau aipatu dugu orain notizia hau delako, baina nik ez dut egin alako bilaketa sakonik, baina susmoa dut Euskal Herrian badirela oraindik ere franko horrelako, soziedade bezala ezagutzen diren horiek, ez da, elkarte gastronomikoak beraz, seguro mordo bat direla, eta bueno, hemen gainera, ez da bakarrik erabaki hori dutela, emakumerik ez dutela nahi, eskatzen zaie aldatzeko eta asmorik erez, deus mugiarazteko. Lotxarik erez. Lotxarik bat erez. En fin. Bueno, honek denak alako ustel luzain bat du, eta nagia ere ematen du, baina, bueno, aipatu behar genuen. Bai, eta behitu, badakit saltoa dela, honen aipamena egitea, baina gogoraraziko dugu, bueno, urtean bitan behintzat izaten dela alardearen, ez eztabaida berriz ere plazara ateratzen den horietakoren bat, eta nire honekin alardearen oi hartzunik ere heldu zait, Bai, izan dezake zer ikusirik. Bueno, parte hartzea ukatzen zaielako, ezta? Bai, tradizioaren izenean besteak beste. Bai, baina, bueno, luze eta behintzat hemen aserrea morrua eta napardi, bueno, zuri ezakitzer esan, hor txautzeko dugu, gaur, bai? Hori da. Eta, bueno, nola esan, sol-soilik gizonak nahi dituzte, elkarte horretan, horietan, eta guk ordea, esanen dugu kontrapixuarena egiten segituko dugula alik gehien eta alik indartsuen. Eta baita gaur ere, noski. Eta saiatuko gara zuzen ere, elkarte giro maskulino eta askorentzako arrotz zaigun horretatik alik gehien urruntzen, gaur ere bai. Guk nahi, behar eta desiratzen ditugu bestelako gorputz eta hotxak, eta adibidez, zurea, Itziar Ugarte Irizar, lankide lagun eta beste, ongi etorri. Eskerrik asko. Ongi etorri. Bai. Mi esker. Ez dakit, ez alute izutzen alako notiziek, ez? Itziar, guri bintzat gainera datorkigu alako esaldi bat, pentsatzea oraindik horrela, Bai, esan duzuna, ez batzutan astu egiten dugu zenan pixkat realidade orokorra, ez? Segun eta nondi mugitzen garen, pentsatzen dugu hori dela mundua, aldatzen ari direla oreka batzuk, Eta keba. Hori da. Bueno, eskerrak elkarte delakoiek atzean utziko ditugun orain zurekin Itziar, ze sorpresa, literaturaz aritzeko zaitugun gaur hemen, noiz eta liburuaren nazioarteko eguna joan berri zaigun honetan, eta beitu, okurritzen zait, nazioarteko egun askorekin esaten dela eguna ospatu ez izaten dela, edo aldarrikatu egiten dela, edo dena delakoa, liburuarenean akaso bai, ez da, lizentzia hori badugu eta ospatu daiteke. Bai, nik hor, pixkate pasadela liburuaren eguna, impresioa euki dute horten, inguruan gehiago entzun dudala bestela. Igual Katalunian, ez, San Jordi dela edo beti igual sumatu izan du presenteago data, eta nik ez dut ospatu izan, eta inguruan ere ez dutula oso presente sentitu, baina aurten, bai, igual jendeaga partekatzen gauzak, eta igual zutabetan, edo bai, ikusi dutelako gogo bat ospatzekoa aurten, impresio hori. Guk ere izan dugu gogo hori, eta hau da gure ospakizun txikia edo. Ez, bintzat, horixe egiten aleginduko gara hemen. Dena dela, esatea Itziar literaturaz egitera etorri zarela gure gana, igual zabalegia da literatura, bera ez da, eta zehaztuko dugu gehiago ere. Literatur kanonaz hitz egiteko gonbidatu baitzaitugu Itziar oraingo honetan, ze hainbaten irudiko izan da dardararik edo halako mugimendurik kanonean, edo ari delako izaten behintzat. Aurrez baina, eta entzule hau zuretzat, boxeo pixka bat adituko dugu. Very even fight. Ali, a sneaky right hand. Another sneaky right hand. This time he works over the shoulder of Foreman. This is the combination.
for this fight. I murdered a rock, injured us, hospitalized a brick. I'm so mean, I make medicine sick. Come on! Root to the root, more bass than Bootsy Collins. You versus me, that's like Ali versus Foreman. Guards act, stand back and watch. Devil's time out, can't be time with no swatch. Watch who I am, the Black Abraham. Ez dugu esan, baina besteak beste gaiari buruzko reportaje bat idatzi duzulako identifikatu dugu gaia guk ere itziar, enez boxeoazari. Zeizen burua reportaje horrek hauxe du. Literatur kanona, ez erabat gizonezkoa eta ez guztiz zuria. Hortaz, zergatik hasi reportajea, hain justu oraintxe, entzun dugun giro soinu eta musika honek garamatzan boxeo borrokaldiari aipamena eginez. Nolatan, ara? Ba, pixkatola, oingo, musika entzuten torrezeko gora txagaren azkena karona saritzeko, urtain eta pixkato jartzen hortan ari dela, torrezeko gora hori beste lotura bat. Bueno, aipatzen dudalako reportaje horren hasieran, bai, boxeoan historiako borrokaldi esanguratsu bat, gero eraman zuena novela batera Norman Mailer idazleak, The Fight izeneko leia, izeneko leberri baten, eta ematen zidalako pixkata itzakia edo, bueno, kokatzeko edo nola egituratu izan den, logikarekin edo egituratu izan den kanona literaturan, baina, bueno, izan zahaldu dezakegu, beste disiplina batzutara, eta, bueno, forma maskulino eta kombatibo horretan, Borrokaldi hori esanen dugu Muhammad Ali eta George Foremanen artekoa izan zela, eta bueno, hori da aditu duguna. Dena dela, aipamen hau erabili zenuen reportajea zabaltzeko bai, bueno, gainera ez horiz, zentzua bazuelako itziar, baina ze intuiziok edo ze zantzu konkretuk eraman zintuen zu gai hau ikertzen astera, ez da? Ze, bueno, reportaje bat abiatzeko behar da alako txinparta bat, eta zerbaitek piztuko zizun, ze zantzu konkretuk edo ze zurrumurru konkretuk ekarri zizun ideia? Bai, ez dakitola, bueno, bai dago oso konkretu bat, epatu duzu ez, literatura zabalegia dela, eta kanonaren are da oso zabala. Eta izan da pixka bat denboran izan dudan gai posible bat, ez, ditugu batzutan gai batzuk hor, heldu behar diot, eta izan da, bueno, hiltzea kostatu zaidan gai bat, hain justu horregatik ikusten nuelako oso labainkorra izana zela gaia, eta pixkat oso zabala, ez? Baina, bueno, nahi nuen bentsat, erantzun batzuk matera iritsi gabe ere, galdera batzuk bentsat mai gainean jarri. Eta zera konkretua egon izan dudana denbora hortan nirekin, izan da New York Timeseko artikulu luze bat, izango da iazkoa, eta izenburua zeukana gizon zuri heterosexualaren novelaren bizitza eta heriotza, ez? Eta azpititulu bezala edo, Mark Tracy izeneko kazetari honek aipatzen zuen, apie puntu zaton hartuza joten zuen, gizon zuri heterosexualaren ikuspuntua edo ahuldu dela fikzio literarioan, eta galdera egiten zuen, inporta beharko litzaiguke, eta pixkatorri ikusten nuen, bai ez tapen batez, ahuldu dela ikuspuntu hori, eta gero galdera, bueno, modu interesgarri batean eginda, ez? Eta izan nuen denbora hau zetorren, artikulu hau zetorren, bere momentuan, ez gogoratzen ze idazlek edo artikulu gilek edo, zabaldu zuen artikuluren bat, esaten, bueno, datu pila bat biltzen, estatu batuetako literatur sistema sari zen. Nola sari prestigiotxunetan, azkenongo 15 urtetan edo desagertu ziren gizon idazleak, batez ere gazteak, beiketan, sariketetan, eta pixkat kezka horretatik, ez? Zera izen gertatzen, eta, bueno, antza piztu zuen polemika hango zirkulu literarioetan edo, eta horri irantzuten zetorren artikulua. Eta, bueno, ekarren nahi noen pixka gurera, ez? Benetan ahuldu da, nik uste eta hau da zurrumurrua, nahiko gauza agerikoa da euskal letretan, eta inguruan ere bai, emakumeek eta kanonetik, kanonaren ez zentroan egon diren beste sujetu batzuk hartu duten pixua, azkenengo urtetan ikusgarritasuna, baina, bueno, oze indar horietan zedertatu zen. Ez ikusten nuen, zegoela hor aldaketa bat, sumatzen nuen, eta hor nahi nuen harakatu, baina hori da pixka bazen, bueno, delikatua edo, eta nahi nuen urbilpen bat egin bentsat, hortik.
Bueno, ja hainbat pista eman dituzu, baina saiatuko gara gaia pixka bat kokatzen, ze kanonaren ideia oso zabala eta labainkorra dela esan duzu oraintxe, baina ez dakit zuk kanona definitu beharko bazenu edo kanona bera zer definitzen duen zehaztu beharko bazenu, ez dakit esaten halko zeniguken zen diren adibidez indar kanonizatzaileak zerk egiten duen kanona, ez baita ausazkoa, ez da? Ez, hori da nik uste abia puntu, ez dela ausazkoa, dela gauza bat, eta hori niki reportajerako hitzein nuti bai atutxarekin, nera rutirekin da Maria Murrekin, eta gauza konsensu handiko gauza da, dela kanonaren egituratze hori dela politikoa, dela gatazkatsua, dela gauza kokatu bat, ez? Ez naiz gehiegi sartu hori beste galdera litzake, ez? Zer da kanon bat, nola egituratzen da, hor akademia sartzen da, beste zirkulu batzu sartzen dira, eta horrez naiz gehiegi sartu, bai izango nuke, igual, ni pixkatola modu simple baten edo behiratu dut, garaian garaiko testu eta autore referentzial batzuk edo, ez? Eztabaidatzen direnak, irakurtzen direnak, ikusgarretasuna ematen zaienak, edo horla behiratu dut pixkat kanona nik kasu honetan, ez? Kanon hori ordea ez da ukiezina, eta reportaje honetan erakusten duzun, ez eta datozen minutuetan ikusiko dugunez mugitu egin da, zertxo bait bada ere, aipatu duzu dagoeneko, edo mugitzen ari da, ezta? Eta hori noiztik eta nola gertatzen ari den jakin nahiko genuke, ze Ibai Atutxa EHUko irakasle eta kritikariak azaltzen duenez, 60ko hamarkadan hasi ziren literatur kanonaren eraikitze prozesuari kritika egiten eta kanona bera auzian jartzen. Ze faktorek eragin zuten horretan, garai hartan? Bai, berak azpimarran egin zian Ibai pixkatu lertu behar dela ere bai bulkada emantzipatzaile batekin kritika hori, ez? Da, gizartean sortzen diren zapalkuntza harreman horiek nola islatzen diren ere bai literatur kanonean eta hori guztia rebisatzeko edo ikuspuntu hartatik egiten dela literatur kanonaren kritika, ez? Eta nagusiki bi faktore edo gertakari aipatzen zituen, ez? Bat da 60. hamarkadako munduko askapen mugimendu emantzipatzaile ezberdinak, izan feminismoa, izan mugimendu koloniala, eta izan gero bestaldetik ezkerreko pentsamendu kritikoan eraberritzea, ez? Izendatzen zuen berak, eta berdin, pixkat guztia doa eskutik, ez? Mugimendu hauek, eta repatu ditzakegu, referentzia garri bezala, Simon de Beauvoir zaten astea bigarren sexuan bestea emakumea da, ez? Eta zentroan egon dena eta izendatu izan ez den hori unibertsaltza bezala, hori garai orduan ja pixkat ez jartzen da mai gainean, edo berdin auzi kolonialekin eta, ez? Beitu, por cierto, orain aprilaren 14an bete ziren 40 urte esanen nuke Simon de Beauvoir hiltzenetik. Eta izan genuen hori, ez, zerazen berriz izpidera, urte horren hori dute batzutan. Bai, batzan kuriosu da ikustea hori, ez, ideia horri jaso ditugunak guk ja oso oinarri garri bezala, noiz ze kontestutan, ez, plazaratzen dira, eta horrek gero ze bidetarako aukea zabaltzen duen, ez? Beitu, eta atzera begirakoa egiten hasita, 60ko hamarkadara arte egin baitugu orain nola bait, interesgarria litzateke ikustea aurrez ere, garai iraganean, zergatik eta nola aitortu zaion idazle figura, ez? Jendeari personoiei idazten zuten ze biztan da, bai, azken urtetan handitu dela ahotsen eta gorputzen aniztasuna literaturan, zorionez, baina, emakumeak edo normatik baztertutako bestelako subjektuak ez dira oraintxu ailegatu literatur sistemara, ez dira iritsi berriak, eta batzutan, ez dakit hori azten zaigun, edo zerbaitekor errendagoen, ez, ematen du orain ailegatu direla, eta ez, badago urte hamarkada askotako bide bat atzean, ez dakit zerk egin duen hor huts. Baita horri gustatu zitzaidan ere arrutiko inolago gora zizidan ere batzutan berak aipatzen zuen, ez? Kanonan ingurueritz egiten ere oso importantea dela nola kontatzen den kanona. Eta kontakizuna etengabe reproduzitzen da edo beste modu batera kontatzen da, ez? Orduan hor ere askotan ustez igual ari garenean modu kritiko batean edo begiratu guran erreproduzitzen ditugu ideia batzuk, ez? Idatzita geratu direlako jendean buruetan edo informazio iturri diren lekuetan
eta berak aipatzen zuen ez, konduz esatearekin emakumeak edo idazle arrazalizatuak edo orain datozela, ez? Edo azkenengo 15 urtetan irabazi dutela ikusgarritasun bat beti egon dira. Bai. Orduan kontuz nola kontatzen dugun hau, ez? Berak oso polita, bueno, bai, oso polita esango dut, adibide oso garbia jartzen zuen Atxagaren eta Mariasun Landaren adibidez, ez? Hor kontatzen da entzun dugu urtetan, Euskal Literaturaren homologazioa ekarri zuela Atxagak Espainiako narratiba saria irabazi izanak, ez? Eta horrek garai hortan Mariasun Landa punta-puntako sariak irabazten ari zen aur literaturaren esparruan, ez? Eta orduan dagoia hor beste gauza dago ere bai aur literatura hori beste dena da. dago, ez? Baina bueno, baina lotzen da, ez? Pixkat ze hierarkiekin eta kontatzen ditugun gauzak edo epatzen zen hori James Joyceen editorea emakumea zela edo Virginia Woolf emakume T.S. Eliot bat editatu zuela, ez? Oda, modernismoa emakumeek editatu zuen eta izan dezakegu batzutan arriskoa esateko emakumeak edizio mundura heldu dira daude ez dakit noiztik, ez? Presentismoa hitza erabiltzen zuen Arrutik okeraz banaiz erreportajean, ez? Presentismoarekin kontuz, ez? Etzela. Eta niri ez da oso aipu dotorea edo parentesi dotorea, baina niri honek guztiak gogora ekarri dit eta barkatu Alex Arduirik iaz esandako hori, ez? Lehenago bai lauzpabost emakume zirela musika eszenan, ez? Hori epatu zuen, ontaen ere literaturan ez ziren lauzpabost, ez? Baziren ordurako. Hori gabe. Bai, ez delako soilik utxunea, baizik eta narratiban izandako utxunea ere, ez? Eta, Euskal Herrira etorrita, utxune horren erakusle da, adibidez, Amaia Alvarez Zuria ikertzaile eta literatur kritikariak iaz argitaratutako Zuzi Iraxegia, Euskal emakume idazleak eta literatura klasikoa izeneko liburua, non 14. mendetik 20. arteko euskal emakumezko idazleek sortutako testuak bildu eta aztertu dituen, orduan ere bazirelako esan bezala, eta lan hori ere aipatzen duzue erreportajean. Alvarez Uriak liburuan jasotzen dituen lan horiek aintzat hartzeak ere balio dezake, esaten ari garen bezala, kanona berrikusteko, ez? Idazle garaikideetara mugatu gabe, horren arriskua dagoelako ere. Bai, hori da, gabe, bestela hori kontatzen dugu, dezkoagun piezekin eta pieza batzuk falta dira, eta pieza batzuk, faktore ezberdinengatik geratu dira etzalpenez, Maiak egin duen lan ustotela, oso importantea, horre, tortzen zaizke Zira Crespo bezalako ikerlariak ere bai, ari direna bai, aurrera gerra garaiko eta horreko emakumeen lanen, pixka bila arakatzeran hori egiten, eta gero resignifikatzen ere bai, zer izan den nahi idazketa, zer dago nahien testutan, pixka konparatzen ere bai garaian beste testu inguru batzutan idazten ari ziren emakumeekin, ez? Eta uste dut horre, gaudela ere bai garai baten, eta aipatzen da momentu baten garaipen bat izan dela guztia, garaipen partziala, ez? Aipatzen du bai atutxak, eta hori ere badela, garaipen badela ere bai, gaudela garai baten, interesa dagoen eta ikertzen ari dena guztia eta pixka bat horri leku bat emateko eta sakontzeko momentu baten gaudela. Aipatu dugu ez dela kasualitatea ere Mariasun Landak aur literaturarekin aitortza gutxiago jaso izana, eta hain zuzen Alvarez Zuriak bere lan horretan idatzizko literatura ez ezik ahozkoa ere landu zuen, bertsoak, ahozko ipuinak, ahozko antzerkia, eta Iratxe Erretolaza literatur kritikariak, zeinak liburuaren hitzaurrea idatzi baitu, erabaki hori txalotu egin zuen aitzin solasean, bestelako jardun horietan, ahozkoetan, antzezpenari loturikoetan, eskuizkribuetan, eta genero posizioak askotarikoagoak izan direlako. Hori zioen Iratxek. Hortaz, genero literarioari erreparatuz gero, hor ere emakumezkoek gehiago landu dituzten generoak gutxietsiak edo kanonetik baztertuak izan direla esanen zenuke? Preseski emakumezkoek lantzen dituztenak izateagatik? Segurazki bai. Hor ere findu beharko genuke, ez? Baina segurazki bai, eta hori hartatzen da, nik uste kanonaren berrikusketa hontan, aitzaten ari garen nean ez parte bada, beste ahotz batzuk edo sujetu batzuk erruldu direla balizko erdigune hortara, nik uste dut badagoela baita, hain seriotzat hartu ez dire literatura batzuk, lehen mailako literaturatzat hartzeko aldaketa bat ere gertatzen ari dela, ez? Eta
bueno, beste zera bada, ari bada, baina Niernoren kasu izan daiteke, ez, edo autofikzioaren inguruan, eta, bueno, sortu diren eztabaidako oso interesanteak dira alde horretatik ere iruditzen zaitez, pentsatzeko, eta hau ere, finik josi behar da, eta bueno, goza, hola, kategorikotan erori gabe, baina badago tendentzia bat, literatura klase batzuk, puntako literaturatza eta letralarziatzeko literaturatza hartzeko, eta beste proposamen literario batzuk beti daude kuestionatuta, ez? Iruditzen zait. Bai. Bai, Nierno aipatu duzu eta haren kasua, honen guztiaren adibide garbi bat da, ze idazleak literaturako Nobel saria jaso zuenean, 2022an, askok erabakia kritikatu zuten, esaten duzun bezala, ark lantzen duen literatura ez delakoan alako sari bat emateko modukoa. Berez, Suediako Akademiak berak txalotu egin zion etengabe eta angelu askotatik aztertzea, besteak beste generoak, hizkuntzak eta klaseak eragindako desberdinkeria latzek markatutako bizitza ala aitortu zioten, baina hala ere batzuek ez duten ongi ikusi. Baina kontrara beste askok, nolabait kanon tradizionalaren haustura gisa irakurri zuten aitortza hori eta txalotu egin zuten. Ez dakit itziar, post-kolektibo horrek zerikusia izan dezakeen, gauza batzuk pitzatu direla edo atzera bueltarik ez dagoela erakusteko ideiarekin, ez? Nolabait, inflexio puntu bat ezartzearekin, ez dakit sari horrek alako aitortza, pertsonal horretatik aragoko zantzu bat izan zuen. Bai, nik neukola interpretatuko nuke, ez? Pixka bat aipatzen ari garen kanonaren balizko aldaketa garai honen erakusle bezala eta zergatik ez mugarri bat bezala, ez? Badago estilo jakin bat, oso zuzena dena, dago gaitegi bat, femeninotzat hartu izan diren esperientzien kontakizun hori, ez? Gero bizitza personala hitz egitea eta horren niretzako proposamen horren gainean egin diren irakurketa simplista batzuk edo hortik kontrara ez egin den pixka bat komplexizazio guztia eta bada eztabaida interesgarri bat ikusteko hain justu aipatzen ari garen kanonaren guduzela izaera sari hau da oso kanonizatzaile bat, ez? Novela nori ematen diozun. 17. emakumea esan Nierno hasi zirenetik, ez? Eta horre ez dakit, ez? Horre dago tensio hori, ez? Gero altzen gustatu, ez gustatu, eta hori hartzen gara ja beste esparru baten, baina badago tensio hori, batzuk nola ikusten nola bere alatera ziren esatera hori ez da literatura bat, edo literatura hori ez da alako mailako sari batekin aitortzeko bestekoa, eta beste batzuk ospatzen, nola honek hausten duen kanon tradizional maskulino horrekin eta literatura ulertzeko modu batekin, ez? Era bat, bai, aipatu zu 17. emakumea izan zela eta, datua osatzeagatik esanen dugu berez Nobel saria eman ziotenean, sariaren batzordeko buruak onartu egin zuela zor historiko bat dutela, Europakoak ez diren, zein emakumezkoak diren saritu oso gutxe dituztelako, eta datuak bilatu ditugu eta zehazki 1901 saria sortu zenetik 122 idazle saritu dituzte guztira, eta haietariko 18 izan dira emakumezkoak orain arte, Esno 17. izan zen, eta haren ondotik jankan saritu zuten. Bestalde, Europakoak edo Ipar Amerikakoak dira saritutako idazleen 180, eta gainerako hizkuntzekin alderatuz gero, gehiengo argia dira inglesez idatzi duten idazleak. Hala ere, batzordeak berak onartu izan sariaren ikuspegia zabaltzea buruan duela izan daiteke zerbait aldatzen ari denaren seinale, baina datuak oraindik tira. Bai. Nik barkatu, baina post-kolektiboa uste dutzuk aipatu duzula lehenago ane, eta ekarri dut apuntatuta zenik, benetan gogoan dut, batetik, saria Niernok irabazizuelako albiste eman zuten eguna, eta ez pentsazio orduan ez nuen bat ere ezagutzen Nierno, baina oroitzen dut eguna, eta oroitzen ez, Katalin Minerrek idatzi zuela zutabe batari buruz, hain justu ere berrian, ez da? Eta egin dut, pixkat hemeroteka lana, eta egin dut atzera
ura erakurtzeko ariketa, eta bueno, kontatzea zilegi zuen izenburua artikulu horrek, eta justo behitu aitortzen zuen hasiera-hasieran Minerrek, etzekiela saria ote zen importantena edo giazki horrek esan nahi zuena, ez? Eta bueno, hainbat gauza miristen zizkiola Ani Ernori, besteak beste barkamenik eta baimenik eskatu gabe aritzen zela, eta gero esaten zuen, poza sentitzen zuela Minerrek, zergatik ez, autofikzioa, literatura ez dela, hainbestetan aipatu duten gizon horien hitzak akordatu, eta halako poz bat sentitzen zuela, ez? Oiek akordura ekarreta Minerrek. Zenioten etzela literatura, baitu, sari bat hemen, ez? Izan gabe, saria importantena, ez? Baina, pixka bat alako bat izan zelako. Tensio horren berri ematen du, ez? Pixka bat, nik uste dut, aldaketa hauek sortzen dituzten tensioen edo, zera bat horri baiatutxek aipatzen zuen, eta hori, zen beste, igual, erabakiarekin bat etorri ez zirenek aipatzen zuten beste argumentu bat politiko egia zela, ez? Literatura politiko egia. Eta osartzen gara beste zera bat, beak atutxak zaten zuen horren atzean zer dago, literatura bat politikotzat ez hartzea, ez? Eta berdin eramaneteke literatur kritikara, ez? Badagoela, ulerkera egon daitekela literatur kritika tradizionala eta bizenik gabea, eta gero beste ikuspuntu batzutan fokua jartzen duten literatur kritikak edo literatur kritika soziologikoa esango alitze bezala, ez? Eta, hor batzutan badago esan gabe esaten diren gauzak, ez? Mintzatu gaitezen irakurle, ez? Ari gara literatur kanonean mugimenduak izan direlako ideia horren bueltan, ez da? Eta hortan, akaso ez seguru irakurlek badute zer esana eta zer mugitua, ez? Bultza egiteko ahalmen hori badute. Neurri handi batean horregatik ausartuko gara esaten, kanona iraultzeko bultzada hori besteak beste haiek egin dutela, ez? Egin dugula irakurleok. Nola eta zergatik dute hortaz irakurleek kanona desplazatzeko ahalmen hori itziar, ez dakit zertan, ez? Izan dezaketen bultzadarako ahalmena edo, nola funtzionatzen du horrek, ez? Galdera handia da, ez dakit hori ondo erantzuten, baina bai niri pixka bat igual ni neure ez helduko ez nintzen ideia bat izan da, nire aurretik aipatzen du reportajean, ez? Bere ustez euskal literaturan makumeak eta makumeak esaten dudanean, joan da dira horrekin zentroan egon ez diren beste sujeto batzuk ere, ez? Dauden lekuan baldin badaude lan hori irakurlek egin dutela. Berak hori oso garbi ikusten zuen, ez? Irakurle taldeen fenomenoekin lotzen zuen. Emakume irakurleen asuntoa begiratza genero ikuspegiatetik interesantea da, bai horrez. Ze espazio tepatzen duten irakurle batzuk, eta, pixkator, ez dakit, hori ere, nork aukeratzen dituen irakurgaiak, eta hor ez du irakurleak askotan aukeratzen, irakurle taldearen gidearek aukeratzen du edo, baina, hor mugitzen den irakurle komunidade hori, dana oso handia Euskal Herrian irakurren taldeetan, asko oso makume gehiengo handia dira, edo badaude LGTBIQ+ taldeak, irakurre taldeak, eta hor pixkat, hau dana ulertu behar da, aipatzen zuen beza, 70ko hamarkadan atutxak gizarteko mugimendu batzaiekin ulertu behar da, hori ere guztia lotuta, gertatu zaigunarekin, sozialki ere bai, eta feminismoak eta hartu duten, ekarri duten astinaldiarekin, dana noski batera doa, baina hor badagoela pixka bat, berakurleek interesa daukata igual irakurtzeko gauza batzuk, eta topatzen dute, intereseko ahots batzuk, mundu izendatzeko modu batzuk nahi dena, lan hauetan asko, ez? Eta hori aipatzen zuen baita Maria Murrek ere bai. Eta, interesantea da pentsatzea, ze ahal daukaten akaso irakurleek, ez? Nire rutinen kasuan, esaten zuen hemen bere ustez kritikariak gero joan direla, ez? Pixka bat ikusita, nun jartzen dute irakurleek harreta, kritikariak gero atzetik joan direla edo, kasu batzutan berako ikusten zuela. Jarri dutela pixkate balioa edo, lehenengo irakurleek, eta ondoren hasi direla guala aztertzen. Beitu nik, ala ere,
irudipen bat dut honen arira, eta ez dakite, ala den edo ez, baina egia da, kuantitatiboki eta saretuak daudelako ere bai, emakume irakurlek badutela almen hori bereziki, emakumek eta disidentziak eragiteko kanonean, edo zuzenioena ez, kritika kasu ere egiten diela ez, irakurle horiek dioten ari ere. Baina ez aldute kontrako haize bat ere horretan, uste dut gauza jakina dela, emakumeon eta disidentzien kriterioa zalantzan jartzea asko zerrezagoa suertatzen dela, ezta? Eta baita hortaz literaturaz ari bagara ere. Adibide batzuk okurritzen zaizkit, baina oro har berdin idazle bat edo abeslari bat, gehien bat emakumeek edo disidentziak miretsia denean, askoz errezelo gehiagorekin begiratzen zaio horri, ez? Eta ez dakit lortzen den gizarteak orokorrean berdin mirestea, kolokatzen delako emakume gustatzen zaien zera bat bezala, ez? Ez dakit, hau ere badute kontra, ez? Ulertzen dudala eta igual usaindu izan duela nik hori ere, baina uste dut ez dakit, ez nauk eskatzen horrek indarrande oz ikusten dut aipatzen zuena reportajean adibidez nire aurrutik Samantha Schweblin koinaena sari irabazi duela buen malipun liburuarekin Rodriguezek irabazi zuenean Xaberlet sarik eta beka, ez? Lelera jazteko alako sari berriz kanonizatzaile edo handi hauek direnen emakumezko idazleak berak aipatzen zuen beretan nabarmena dela, horre jartzen duen mugarria, inork ez duela hitz egiten, inork ez duela esaten, zango zuen norbaitek, baina, esaten, bai, inork ez duela jartzen zalantzan egile hauen lanen balio literarioa, ez? Eta hori berak ikusi duela egiten, balio literario handia ez zuten, emakume egileen kasuan, ondala urte ez asko atzera, ez? Ordan uste dut hori, eta irakurleetan ere ikusten dut nik, badagoela, gainditu dela hori, egongo dira batzuk, baina, bai, ez dakit, gehiago egiten dut bat igual, nireak aipatzen garaipen, zentzortan garaipena ere, bai, ez? Eta hor bai ikustut irakurlearen pixua ere, bai. Irakurlak ikusten ditut asko estimatzen literatur proposamen ugari hauek, ez? Eta ez dakit, orduan baldin badituzte milaka irakurle Eder Rodriguezek, Mariana Enriquezek, Samantha Schweblinek, Oian Aranak irakurra topatzen du hor interesatzen zaion, emozionatzen dion literatura bat, ez? Eta hortan berdin du, batzuk esango dute, baina hor badago konexio bat, badago harreman bat martxan, eta badago hor, nik uste dut hor bagaudela. Bai. Eta hala eta guztiz ere, oraindik gaur egun naiz eta kanonetik kokatu direnek idatzitako literaturak milaka irakurle dituen diozun bezala, eta sari garrantzitsu batzuk ere bai gaur egun, oraindik literatura mota hori askotan abizendun literatura bihurtu da edo bihurtzen dute. Hori ere aipatzen da erreportajean, nire arrutik aipatzen zuen, uste dut nola literatura queerra, literatura feminista, literatura migrantea den oraindik ere, erdigunetik kanpo dauden gaietaz hitz egiten duelakoan nola baitez, Aniegnorekin ere hori gertatzen zen. Ordea, gizonek egindako literaturak ere beren bizipenak ditu oinarri askotan. Eta adibide pilo bat aipa genitzak esegurenik, baina hori bai unibertsaltzat hartzen da. Beraz, zerbaitek ez du zentzurik horrez, zakit. Hori da lehen esan duguna Simone de Beauvoirren zera, ez? Zer da neutro universala eta zer da bizenduna, zer da kokatua, zer da bestea, ez? Ordaigarri da niretzat, ari gara garaipena, edo beste fase baten egotearen impresio edo espakizun honetaz, baina gero gutun zuria Bilboko literatura nazioarteko jaialdian daude Didier Eribon eta Alana Portero betetzen da aretoa, undaka entzuren aurrean, hitz egiten bidazle oso potente, milaka erakurle dituztenak, LGTBI plus kolektibokoak biak, eta esaten 2026an haien literatura askotan hartzen dela literatura abizenduntzat, hartzen dela nitxeko literatutzat, ez?
transliteratura, gay literatura, hola hartzen dela, eta esan duzu, jo, hor dago, non dago indarra, hor san pixkat niretzat ere bai, igual, bueno, gatazka puntu bat, tensio puntu bat begiratzeko. Ze irakurlak badituzte, jende asko bueno, miresten du, interesatzen zaioek egiten dute literatura gaur eta hemen, eta liberan hain impresioa da batzutan, hain literatura ez dela beti letra larrizko literaturatzat hartzen, ez? Hor da, bueno, tensio hori ere gaur oraindik badago, ez? Abizenen kontu hori gora bera, literatura, abizena duen literatura hori gora bera, beste ahots baten gogo eta bat ere ekarren nahi izan dugu Berria FM-era. Esanen dugu, por cierto, guk haren atea jo dugunerako irakurria zuela zure reportajea Itziar. Eta gainera, are denagotik ere aditu izan dugu bera gaiari loturiko gogoetak espainetaratzen. Eta zorrotz mintzatu da lakoetan, hain justu batzuei kasik zuzenean jartzen zaizkien abizenen zera hortaz, bai. Guk zehazki galdera hau egin diogu. Erdigunetik kanpo kokatu den literatura horrek nola laguntzen eta eragiten du kanona bera diversifikatzen, zalantzan jartzen, irekitzen? Eta hau erantzun digu, audiobidez, Eider Rodriguez idazleak. Literatura hegemoniko deiturikotik gelditzen den guzti horri etiketa jartzeko ohitura edo tradizio edo behar ezaki zer den hortan, hori azkenean sortzen dira literatura adjetibodunak, ez? Eta nardagarria izan daiteke literatura queerra izendatzen dutenean zuk egiten duzuna, edo literatura feminista, edo literatura migrantea, edo literatura mugako literatura, edo nardagarria izan daiteke horrek erakusten duelako dagoela beste literatura bat adjetiborik beharrez zuena, ez? Baina nik uste dut hainbeste ugaritu dira azken urteotan egiten ari diren literatura diferente edo gizon, zuri, hetero, lalala horrek sortutako esparrutik hainbeste literatura mota eder, importante eta esanguratsu egiten ari dira nun inoiz baino beharrezkoagoa bilakatu den literatura hegemoniko horri ere izen aldatzea, ez? Orduan, ezakit, agian guk ere esaten dugunean literatura hegemoniko horren baitako zerbait irakurri dugula, agian hegemoniko esan beharrean esan beharko genuke literatura matxunoa, edo literatura kuñaua, edo literatura heterosexuala, edo literatura zarrunoa, edo ez dakit. Irudimena erabili beharko genuke, azkenean adjetibo dantza hortan ere burruka bat dagoelako, ez? Eta hegemoniko deitzen baldin badio guk ere, onartzen ari gara, aspiratu garela, ez? Horrek eduki dezaken parte interesantearekin eta ez interesantearekin. Hortxe, Eider Rodriguez idazleak utzitako apunte sorta bat, ezta? Eta irakurlez aritu gara, irakurleen ahalmenaz, baina ze irakurleren arreta bilatzen dugun edo duten idazle emakume eta subjektu disidentek hori ere izan genezake izpide, bai? Eta, hau Aneta biok presatzen ere ginela gogora etorri zaigun, oihartzun bat izan da. Eta, zuri, iritzia edo eskatu nahi genizuke Itziar nolabait. Iaz, IPES Fundazioak antolatutako mahainguru batean, Mariluz Esteban, Katixagirre eta Garazi Arrula idazleak aritu ziren literatura zizketan, Iruñan ikuspegi feministatik, eta mintzatu ziren besteak beste irakurleen gandik jasotzea, espero den aitortzaz. Eta Mariluz Estebanek honako esan zuen eta erreskatatuko dugu. Duela urte batzuk oso presente izaten genuen ea gizonek irakurtzen zituzten gure lanak. Kritikare egiten genien esanez gizonek ez gintuztela irakurtzen. Eta uneren baten zera pentsatu nuen, horrekin tematzen baginen zera esaten ari ginela. Gure lana hobea dela gizonek irakurtzen baldin badute. Hori zorionez, orain aldatu da, zioen iaz
Mariluz Estebanek. Eta antzera edo mintzatu zen Garaziarrularen ondotik, ze esan zuen idazle gazteak zamarretatik askeago sumatzen dituela dagoeneko. Hau zioen hitzez. Ez dago aita pontekorik, zuzenean kideak daude, sareak, baita zenbait belaunalditako emakumeen artean ere. Ez da bilatzen gizonezko baten edo batzuen aitortzarik, ez da haiek zu irakurtzerik ere. Nolabait sentipena hau da. Irakurtzen bagaituzte ongi eta beste da bostaxola. Hau erreskatatu dugu oso mamitxo eruditu zitzagurako orduan eta bide batez, eta orain arte ez dugu esan Itziar, baina zu kazetari eta idazle ere bazara, idazlegin kontaktuan zaude etengabe, bestela ere, lanean, eta editore lanetan aritzen zara. Sentsazio hau, Garaziarrulak eta Mariluz Estebanek esplikatu duten hau, zenbataraino partekatzen duzuzuk ere, ez? Sentitzen duzu garai bateko zama batzuk arintzen ari direla? Bai. Eta mandit posa entzuteak berri zure ahotsean. Bai, sentitzen dut erabat eta pentsatzen dut ze violentoa, beste urte batzuk atzera, hasi direnean pixkaliteatur, ez? Gainera gure esparru txiki hontan sartzen eta egotea horren presiopean. Zer dan hori beste esparru askotan ere bai, ez? Baina pentsatzen dut, eta nik botamarrute dauzkat, eta nik hortik ere, nik neuk uste dut, itzein dezakela modu personal batean, igual ez dut gaur hortara, baina klak hori sentitzen dut bizi izana. Dagoeneko tarteotan. Bai, guk ere, ziretan literatur talde baten, mistua, ezagutu genituenak, ez diren, desikimako lehenengo igual gizon, literatur mundieko gizonekin jarri ginen batez ere harremanetan, lako sentsazio bat badauka, eta hau pixkatola lantzeko zera bada, intuizio bat edo, baina hortik urte batzera klak batzuk bizi izana, ni eta inguruko kide tipa batzuk, ez dakit, horren lekukotza ere nik neuk eman dezakeala bezala. Ez dut ezagutu Mariluzek aipatzen duen perspektibarekin eta intensidade horrekin, ez? Eta gaina, guare ginen pixkator muturtxoa sartzen, ez? Baina ikusten dut oin, beste leku baten gaudela igual nitaren inguruko batzuk, eta ikusten ditu gazteagoak, are ez dakit liberatuago hortatik, ez? Eta ados gazik aipatzen duena, ere badago sareak hori beraunalden artekoak, bilatu dugu begoteko beste modu bat, eta eskerrak nik hori bai ikusten dut, beste garaipen bat, eta polita da nerea rutinola lotzen duen hau karonaren formazioarekin, ez? Esaten zuen handiok aipatzen zuenean B banda edo pomada banda edo pixkat oso urrun emanezake oso urrun dagoela hori kanonaren eztabaidatik, ez? Baina berak aipatzen zuen nola sartzen zaren literatur mundura ze sare daukazun idazteko eta literaturaz pentsatzeko horrek gero eragin zuzena daukala kanonaren formazioan, ez? Eta, hori izan da ideia interesante baneretzat. Ekipoan aritzeko sentipen hori badago, ez? Uste Miren Amburizak ere noizbait elkarrezketaren batean utzi zigun titular hori ekipoan joaterena eta gainera ekipoa ongi osatua, eta babes eta sare diren horiekin, ez da? Bai, gogoratu, ez? Hasierako boxeoaren irudi hori, ez? Hortik, egotera pixkate lankidetzan, egotea lehia logika guztiak itzalita dauden espazio batean, ez? Eta, ez da, nik uste eta guztia, ez da, errepente la land, ez? Osea, ez dakit badaude lehiak, bai gure egon daitezke, ez? Gure artean, badaukazu batzutan jende baten honezpen gozea, hori guztia ez da, kolpeti desagertzen. Baina, ez dagoela hain zentroan eta ez duela hainbeste estutzen, hori nik esango nuke baietz. Garaipen partzialak esan dugu baino gehiagotan eta badau, ez da? Bai, esan behar nuen bide luzea egonen dela oraindik egiteko, baina gaur boxeo konbate batekin eta lehiarekin hasi gara, eta taldea eta sarea eta zaintzarekin bukatuko dugu, beraz, ez dago gaizki, ez da seinale txarra, ez? Pozik honekin. Itziar Ugarte Irizar bukatu dugu eta
segitu genezake, baina gaurkoz hemen. Eskerrik asko Berri FM-era etortzeagatik eta bueno, alakoak idatzi eta gero kontatu eta jazteagatik. Eskerrik asko. Plazer handia izan da reportajea irakurtzea, gero lantzea eta gaur zurekin gehiago sakontzea. Beraz, mila esker. Eskerrik asko zuei. Gonbidapenatik eta egiten duzuen lanagatik. Eta entzule, zuri ere hurrengora arte eta irakurri asko. Hori da. Laster arte. Agur.